Ados. Zaila iten zait bakar bat aukeratzea. Egia da, azkeneko urte hauetan liluratuan nagola Goxuan salsa taldeakin, azkenan gaur egun talde gutxik jotzeutelako zuzenean egitan direnak, ze, hau nintzen disparoatzea ditugu efektuak edo lokesea, eta hauek ez, gaten dira 12 persona, jotzen dute direna, eta, gainera musika estiloa gustatzen zait pila bat, euskaldunak dira, Iruñakoak, eta talde honek liluratura nauka. Aparte, claro, nire taldeak kilimak da, beraz nola ez dut kilimak salduko, ez, irrikitan bainago talde honekin, eta azkenengo bat errango nuke Sustraia, nire aitaren lehenengo taldea, eta, txikitatik etxean entzun dutena, izugarri gustatzen zaitena, eta ni bainitzen haien fans numero 1, Sustraia. Disko bat, bakar bat, nintzen Caribe Mix eta Caribe 2000eko fan handien, azkenean beti gustatu izan zaitola dantzatzea, baitare estilo latinoa eta martxosoa eta hola, eta horretzen naiz nire lagun guztiekin patzen genula hor Caribe eta eskola eta gero denak dantzatzen, koreografiak sortzen eta disko horrekin, nik uste dutela raiatua etxean, oraindik hor dut, baina ja dagoela super raiatua. Gero, eske haunitz ditut ez dakit, baina batez ere hola txikitakoak ditut burutan, Kenzaztin bideanekoa ere bai, banekizkila kanta guztiak buruz, Shakira Grandes Éxitos ere bai, nire Discmanan entzuten ditun behin eta berriz, eta Shakirakin hasi nintzen kantatzen, bere kantuak kantatzen oso komoda sentitzen nintzen txikitatik, eta hor ikusi nun izugarri gustatzen zaitela kantatzea. Eta, hoixen. Kantu bakar bat errateko gaur egun oraindik entzuten dutena eta nigarrez hasten naizena, nire aitaren bertze talde baten ere bai, Amatxo deitzen den kanta, azkenean bere amari zuzendutako kantu bat da, eta izugarri identifikatua sentitzen naiz, azkenean ere ama biziontako apoioa handienetako badelako, eta badakitelako dagon lekuan egonen dela, beti izanen dela nire izarra handiena. Eta kantu hori aukeratuko nun bat, bertze bat itoitzena egal egiten, gure zuzenekotan nik kantatzen dutena ere bai, eta izugarri hunkitzen hauena, eta hoxe, bi kanta. Baditut hainbat, batez ere neskek kantatutakoak, badut Ze Amaizen atera letra, haunitz ukitzen hauena, azkenean mintzo da barruan zenbat oihu, zenbat desiu, zenbat esangabeko hitzak ditugunez, eta hauek ateratzea azkenean zein garrantzitsua den eta zein zaila den. Gero Beberen Eia ere bai, azkenean ez dakit, indarra ematen hauen kantu bat da, emakume bezala, kantari bezala, eta azkenean nik dutela aukeratzen zen mundutan bizi naizen, beldurrei nola aurre egin, eta hoixen, bi horiek izango ziren. Txanbao, izugarri gustatzen zait, bai pertsona bezala, bai bere bizitzeko filosofia, bere fisikoa ere bai, eta nola eramaten duen bere bizia, nola islatzen duen bere bizia bere kantuetan, Txanbao litzateke bat. Gero Agus, nire bikote eta kilimakeko zuzendari edo liderra dena, azkenean izugarri adoratzen dut bai bera pertsona bezala, bai bera artista bezala, ikusten dut etxean zeinen zaila denez, azkenean arteaz bizitzea eta da pertsona bat inoiz ez duena toaia botatzen, beti dagoela RKR lortuko dugu, eta nire ez bere fans handiena egia erran. Ohiturak izan ditut haunitz. Txikitan Discmana, beti leku guztitara eramaten nuen objektu bat zen, ere motxilan inoiz faltatuko etzena. Gero hortik MP3 txiki bat oparitu ninduten ere bai. Nire lehenengo kotxea, Peugeot 205 batean, kasetaz betea zegoen nire kotxea, denetarik gainera. Eta gaur egun batez ere streaminga. Pena ematen hau biniloen zera ez ezagutu izana, ze azkenean iduritzen zait modu, ez dakit, erromantikoena, modu pollitena, hortzen fisikoa nahi nahundian, eta nire lagun baten etxean beti gaten itzelaik ohitura genuen biniloak jartzeko, eta eskezen, ez dakit, erritual bat bezala, ez? Azkenean liburu fisiko bat izatea, adibidez ez dut galdu, baina musikan bai galdu dutela, ez? Jarri, kokatu, garbitu, eta horrek pena pixkat ematen hau, baina maleruski gaur egun streaminga ibiltzeu gehiena. Herri urrats. Herri urrats izan zen eretzat, de hecho, orantxe jarri zait berri
Bueno, ez dakit, a ber, ja bisatu gintuztenan herri urratsen joko duzu, bueno, izan zen kriston subidona, baina eszenatokira iritsi eta, karo, genitun 15 minutu uste dut prestatzeko dena, eta 15 minutu horiek, ja, ikusten jendea iristen, eta ez zegoela ja leku gehiagorik hor inor sartzeko, denak gure letrak ezagutzen zituzten, denak saltoka kilimakekin, eta bueno, da plaza bat edo leku bat inoiz antziko ez dutena eta beti nire bihotzean geldituko dena. Orai abuztuan Zugarramurdiko bestetan joko dugu, nire herria dela, nire herriko bestetan, eta kriston ilusio egiten hauen plaza da ere bai, beraz, hoxe, bi leku horiek. Ze lekuetara, gustatzen zaizkit areto itxiak, baina bueno, nik gehiago aire librekoa naiz. Festivalak izugarri gustatzen zaizkit, ze azkenan hor ezagutze dituzu noski ikustera joan zaren taldeak, baina baita ere beste talde ezberdin batzuk, kriston sorpresak eramate dituzuna, gero giroa, azkenan ez da gatea 3 egun musikaz blai egiteko eta esperientzia hori izugarri gustatzen zait. Hainbat ditut, nire biziko lehenengo kontzertua hola gogoratze dutena, aparte aitarekin joaten nintzela bere taldeak ikustera eta hola, baina nire aitak oparitu zidan txikitan Gatibu izugarri maite nuen eta lurraretoan jotzen zuten Elizondon, eta aratxe joan ginen nire lagunak eta nire aita, berak eraman bai gintun, eta zoragarri. Gero bertze bat 18 urtekin ere bai nire lehengusuak oparitu zidan Berritxarrak ikusteko Iruñan, eta biak antxaitu ginen negarrez, oiuka, saltoka eta pasada bat. Eta azkenengo urtean ere bai Iruñako San Ferminetatik kriston resakakin ginduazela, Bilbora joan ginen Juan Luis Guerra ikustera, eta bira, kendu zitzaizkigun resakak eta zera guztiak, zeni kontzertu hortatik atera nintzen erraten. Nik hauin nahi dut, untaz bizitu nahi dut, eta bizitu nahi dut publiko bezala, baina batez ere artista bezala. Ez dut gogotan, gutxi gora bera, hasieran aipatu ditutenetako batzuk izango ziren, bideanekoa, Kentzazpirena, seguro, nik uste hori izan zela lehenengoa, baina orduko jabanituen Txambaorenak, Beberenak, Shakirarenak, Karibe, ordan, klaro, horrez dakit, nire urte betetzeko bariak izan ziren, nik erositakoak, nik uste Kentzazpirena, bai nik erosinulak, haien kontzertu batean, baina besteak ez dakit. Azkenengo diskoa Kilimakena izan da. Opari bat egiteko azkenean, nire aitaren urte betetzea izan da orain, eta oparitu nahi nion bai edo bai gure lehen diska gainera, beraz erosi duten azkeneko diska Kilimaken irrikitanen diska da, eta hoxe nire aitarentzat opari egiteko.